Jai dauka, oraindik Argentinako atezaina finaleraino iritsi zirelako. Gero Cash, Semins, Madsen, Barkley, Gomez, Hurons, Hemmings, Buendia eta Maggio. Aurrekaldean poliki ezagutuko ditugu, baina atez ere guretzat noski Realaren ikuspuntutik begiratzen. Pasadan denboraldian eta iruditzen zaite talde handi bat dagoela eta hori hasi da partidua. Dago baloia, Aranburu erdiratzeko modua dauka. Barrene, Aranburu, Barrene berriro ere, hor da erdiraketa. Uztailaren 3an hasi, gaur 28 da. Eta ez da erraza izaten, ez da. Sergio Gómez, korner erdiraketa, errematea bai, hala? Atzelariak, ez da, bai, Minksek uste dute. Bai. Ez dugu ikusi, errematea bukatzeko, jokaldia erdiraketa egiteko moduan, Madsen berriro ere, Jaurti, Remiroren gelditua. Begira, nola etorri den Herberetakoa, bere atzeko posizio horret. Hori mejoratzeak aurrera poso handi bat izan ditzen. Ara, aukera txuri urdintzen, erdiratzeko modua dauka. Eta, errematerik ez, gol. Ez ba, oso ondo Remiro. Bazirudien bi erremate garbi egituztela, hirugarrena ere bai. Oso azkarra eta ona. Baina erasoan orain Aston Villa. Igerri egin zen. Berriz ere eskuinaldetik orain, Buendiak erdiratu. Ondo atzera, errematea dago. Eta gol. Zuloa dago. 3 bider sartu dira. Lehen jokaldi garbia egin dute. Eta oraingoan errematea dotorea. Uste du zutenean joduela eta barria. Erasoan mehatxua sortzen duela. Ez takipa. Baina iruditzen zaite garbi irakurtu. Ara, Jangel, Jaurti, ez ba. Horra. Larrak. Hor da, Jaurtik eta egin nahi zuena orain, Turrientzek ikusi du Barrenetxea eskubialdetik jokatuz. Martxal, atzekaldean baloi utzi, gol izan daiteke. Berriro bigarrena, bai, ondo, Reala ondo, bigarrenean, Soler? Bai. Lehenengoan, aseguratu edo ziurrago Jaurti nahi izan du, ez da, barrukaldearekin, behetik, gelditu egin diote, baina bigarrenean oso. Akaz bat egin dute. Baitakoek, berriro ere ezkerraldetik jokatuko dute. Hemmings, gola sartutakoa penalti egin zioten berari, bera Jaurti zuen. Penalti argia. Eta penalti Jaurtiketa hura, niri gogoan, toski, zure penalti Jaurtiketa mitikoa. Jaurtitzeko moduan da, ez, bigarren zutoinera, hor nahastu egin dira behar bada errematearen bila, gero atzeraka egin behar, lasterka. Buendiari iritsiko zaio, Reala. Erdiraketa, ez da iritsiko Soler, gero noski Buendiarea barruan, bigarren zutoinera barruan, ireki egingo du. Orain bai. Eskuinaldetik Mati Kasik egin du Jaurtik eta hori, ez du behar bezala errematea egin, eta Remiro baita Aston Villa. Barkley, eskuinaldera. Erdiraketa, bestaldean, primerara iritsi, eta eutxi ez da erreza, Azkenean ematen du, zubietara iristezea, atzekaldean aurkitu nahi du. Soler. Jaurtik eta kainua egin, baita Jaurti ere, ondo gertuz. Aston Villa, Buendia Jaurtitzeko modua, ez dago falta. Jaurtik eta bai eta kornerra izango. Sergio Gómezek ikutu da. Eta gero, beste modu batera, moldatu zen, mataratzo. Kornerra, erdiraketa. Jaurtiketaren bila, ireki egin dute, Cash. Eta urrundu du. Oskarson buruz-buru, eskubiarekin kontrola, ez ba. Ze pase aparta eman dion Barrenetxeako Oskarsoni. Ikusgarria. Bai, atzelaria zentzen. Tole egin dela. Atzelariak ere, hortako du, ez da. Zubeldiak, Martxal. Berriro ere Oskarson. Oraingoan Jaurti eta oraingoan, zer? Min hartu aldu. Ez da. Teko modu batik, horixe da. Barrura pasea, ona ez. Egozkan bozegoen Barrenetxea. Horixe dauka, Poliki aipatuko dizkizu dugu, Zaharian hor lanean. Eskuinaldetik hori da Luka. Eta oso serioa da, ze pasea hor, Marcial, Jaurti, ez ba.
Joan egin zaio, baina intentzio handia zeraman erremate horrek. Taldeak aldatu egin dirala, ez? Pasea ona da, Zaharianek egindako atzera, ez ba. Lapurtu Jangel. Falta egin diote, bai, halako batean. Baina, benetan, azpimarratzekoa, goiko presioa. Bai, hor garbi. Aldean berriz tropakek, mataratzoren. Ara, gola daba, balekoa gainera, ez da? Bai noski, begira, hori Oskarson. Nola ez ba, aipatu duzu lehen, Larra. Hau beti hor, hau zuloan dagoela. Dautan eta joten da hor ikusten duzu, ez? Estian dagoen jokolari batek bularrea jodu, eta baloia teorian. Aukera orain Aston Villak. Gola. Berehala egin dute, Berehala egin dute. Beste iraun. Realari, abantaila. Matxok egin du gola. Aston Villako entzat. Galdi nahazia behar bada. Berri ikusiko dugu, Barrukaldetik, pasea. Kontrola area barruan, gorputza. Oportoren kontra jokatu zuen, den asteburuan Aston Villak. Zaharian, arean sartuko da. Ez du asmatu, zeni bota. Ni uste dauka ez, hor ez dauka bukarari eskubiarekin ez erdiraketak dauzka. Ia ba. Kax. Bigarren zutoinean, bi gizon. Giza esian, lehenengo zutoinera. Diazek ona da pasea, eta baita gola ere. Ala jokoz kanpo, ez da panik. Ez gola da. Gola da? Bai. Gola da. Karrera, honek ere, mutil honek ere. Ze pausua, aurrera pausua eman duen, Lehenengo baloia, Ikutu duen, bera bakarrik erdiratzea lortu beharko du hor, bestela joan egingo zaio baloia. Aukera. Hor da Zaharian, Jaurti eskubiz, atestainak gelditu egin dio, Lebarbiarre bukatu nahi, kerrera, atzean. Bigarren zutoinean itziko dute baloia. Zaharianek ukitua bintzat oso ona dauka. Bigarren zutoinean eskubi aldera, pasea, kanpokaldearekin, karrera berriz ere. Jokoz kanpo, eskuarekin egin duela kontrola. Atera balima dituzu, zer pentsatu ematen du, ez? Baina Patxeko lenguan ere jokatu zen. Bai, beti. Ia ba, orain, estantzegia jokaldietan, ez. Lebarbie, Jaurti ingo aldu ba, hor da jaurtiketa, bidai honetara joan dira, kontuz orain, atzekaldean baloia, gaina esan edut, barrukaldetik pasea, ona oraingoan, ederki kita, Otxien, erdirak eta bigarren zutoinera, gola izan daiteke, bai, hori gola da. Hala? Bai, gola da. Bai, noski hori gola da. Ruperezek sartu du gola 88garrenean. Nik uste dut erdiratzen joan dela, Otxien, baina begira. Zer, bentzak ez duen, gu egin asko pentsatzen, partidua hasi.